Kaixo, nerea naiz eta urtaroen inguruan hitz egitera natorkizue. Urtaroak lurrean gertatzen den fenomeno bata eta hemen daukagu, ba, gure lurra, bai? E, urtaroak ondo ulertzeko gauza desente ulertu behar dira, baino besteak beste garrantzitsuak dira lurrak dituen mugimenduak ondo ulertzea. Eta bi mugimendua azalduko dizkizuet. Lenda bizikoa errotazio mugimendua deritzona da. Zein da errotazio mugimendua? Lurrak bere buruaren inguruan ematen dituen bueltak bai. Ze ondorio dituenek, badibidez, besteak beste, errotazio mugimenduaren ondorioz, egunak eta gauak ditugu. Lurrak, buelta oso bat bere buruaren inguruan, hogeita labor edo egun batean egiten du. Beste mugimendu bat baitare garrantzitsua eta funtsezkoa urtaroetan da traslazio mugimendua. Traslazio mugimendua da lurrak eguzkiaren inguruan ematen dituen bueltak. Ze, ze ondorio ditu honek edo zer dakartza? Ba, urteak adibidez e, lurrak eguzkiari buelta bat ematen urte bete tardatuko du. Eta urtaroetan ere garrantzia handia dauka traslazio mugimendu horrek, posizio aldaketa etengabekoak. Urtaroak ondo ulertzeko, hau sakonago ikusi beharko genutke. Beraz, hau eta askoz gehiago, hemen Eureka Zientzia Museoan, arte.